10 urtetan, 11 abentura gaur estrenatuko da. ETV baten goazen 10. denboraldiaren lehenbiziko atala, 10. denboraldiak gaur estrenatuko dela. Eta hemen ditugu bi protagonista, biba Mikel Arizkorreta eta biba Xabier Elizalde. Aupa bigote, arratsaldeon. Ongi etorri. Kerpa Xabier, ongi etorri. Aupa Mikele, eskerrik asko, etortzeatik. Zuei, Bueno, zer moduz? Ondo. Gaur estrenatuko da, primeranen hor dago, baina telebistan gaur ikusiko da lehenbiziko aldiz. Hori da. Nola gaude? Ze gorputzaldia daukazue? Urduri, Bai, betire, lehenago egon ginen urduri, baina betire telebistan atatzen danean ja lehenengo aldiz, horre ja pixat orduritasun pixkat sumatzen da. Eta esan diguzue primeranen, Xabier, oso harrera ona izan duela? Bai, egia esan da, bai. Jende askok ikusi du, eta jendeak esan digu kapitulo ederra eta gozatu dutela, osea, beraiek esan dute, guk ez. Bai. Ongi. Beraz, horrek balio du, temperatura pixka bat hartzeko, ez da hasierari, ez? Termometroa pixka martxan jartzeko, Mikele? Hoi da, nik uste primeran izan dela aukera bat baia pixkat goazen barnegatzeko, eta ikusteko ja pixkan nondik nora jungo dan, ja gaur ekiko dute aukera bigarren aldiz ikusten dutenek, eta gero ja aurrengo astetik aurrera, ETV-en emango dute, eta primeranen aldi beren. Eta horrekan aurrera, Bueno, guk ez dugu ikusi horretik lehenbiziko atala, gaur ikusiko dugu. Guzai gaude. Bai, pistaren bat emango diguzue, zer ikusiko dugu gaur ETV baten goazenen, lehenbiziko atalean? Ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Esan daitekena. Esan behar diguzue, esan daitekena baino pixka bat gehiago. Bale. Beti bezala musika egongo da. Hoi da. Musika egongo da. Euskal musika zoragarria egongo da. Eta aurtengo berrikuntza nagusienan ikustet pertsonaia berri asko daude, eta kolore berri asko egongo da. Gainak ondo jantzitako pertsonaia dira, eta ezagutzeko grina sortuko duten pertsonaia asko egongo dira. Dantza ere bai, noski? Hoi da. Noski. Eta zer moduz moldatzen zarete zuek abestu eta dantza kontu horretan? Bueno, moldatzen geha, bestela nik uste ez ginela hemen egongo. Bai, ez da? Hori da eskatzen dutena, ez da? Eskatzen duten gauzetako bat. Hori da, saiatzen geha bintzat. Bai, hori da saiatzen geha. Bueno, dantza eta kantoa bakarrik ez gai sozialak ere lantzen ditu, goazenek urtero. Aurten zer ikusiko dugu? Aurten ikusiko dugu gazten arteko haserrea, bai, konfliktuak, haserreak, ikusiko dugu pertsonaia baten barne eraikitze bat, barne gatazka bat izango du, non pixkat bere barrura eramango dun, eta gerora maitasunare ikusiko dugu, harreman sozialak, eta pixkat, nik uste den esan duzula, Dena esan da gelditu da. Beraz, horrelako gauzak ikusiko ditugu. Gero, musika aipatu duzu, ez da? Noski musika izango dela. Adibidez, esan daiteke ze musika, ze talderen musika entzungo dugun, Xabier? Bueno, adibidez zetak taldeko eta justo kasualitatez atera daia sare sozialetan, osea, esan daiteke lasai asko. Zetak bota du baitare Bomba Estéreo talde kolombiarrak egindako kolaborazio batekin. Abestia, zoriontasuna, eta Izaki Gardenak, Izaro... Sagarroi, Maixa eta Ixiar... Bueno, aipatu diguzue zetak zoriontasuna, uste dut ikusteko moduan garela, eta ikusi egingo dugu. Goazen, zoriontasuna. Zeruan irria, zoruan dantza, zoriontasuna. La vida es de verdad, es de verdad. Lehen dantza lotua San Juanen, nere herriko neskatxa maite zioen kantua kantatzen. Cintura con cintura y del revés. El tiempo se para, cerramos los ojos y empieza otra vez. Anbotoko zamaren esku, plazaratera garen onarima, zorionaren ¡Epa! Ondo, fuerte, hasiko zarete, Oso ondo.
Bueno, aipatu dituzue haserrealdiak eta izango direla, eta bueno, arazoak izango direla, baina umore ona hori ere, bai, ez da, Mikele? Hori da, hori azuin zaigu. Eta ia da, aurten bereziki umore asko dagoela eta parri egiteko arrazoi asko daudela. Bai, guk gidoia irakurtzen egun oso ondo pasatu bendu. Bai, parra asko gota geritun. Eta, bueno, espero dugu zuek ere, ondo pasatzea guazteneko denboraldi honekin. Bueno, guazen orain banaka zuen pertsonaiekin, zurekin hasiko gara, Mikele. Osana. Saioa da zure pertsonaia. Bai. Zer gertatuko saioari denboraldi honetan, edo bai, hori da? Hori da. Bueno, saioa aurreko denboraldin bai ikusi genuen iskina batean, pixka gaizki pasatzen, ez ikusi genuen dala udalekutako perfil berezioa eta ez dena guztiz ikusten, baina aurten aldaketa bat izango du. Aurten ikusiko dugu saioa heldutasun batekin jokatzen, ikusiko dugu saioa haserre, ikusiko dugu saioa pozik, eta baitare momentum batean, igual tximeleta batzukin sabelean. Eta bai pixat ibiliko da horre bitartekari gisa toki guztietan. Ufa, gauzak asko aldatu dira uda batetik bestera, Bai, aldaketa handia izan da. Aldaketa handia, bai, bueno, ikuste ezagun, saioaren aldaketa hori zertan den, hementxe, saioa. Lotxa. Ta Ibai nolatan ez da etorri? Dinosauren fosilak lurpetik ateratzeko kanpaleku batera puntatu da. Bai, zerrara garria. Oso. Ze joaia zure instiko lagunekin etortzea, ez? Ba, bai. Zatoz, aurkeztu egingo dizkizu. Bale. Aix. Begira, hau Lea da. Apa, apa. Ta hau Noa. Kaixo. Kaixo, ni June naiz. Ze guaia lagunak hemen elkartuta egotea. Hori ez da nire laguna. Epa, hasi gara. Hasi gara. Dena ongi zijoan, Bai, ze, bestela ez dago pelikularik. Ja. Horrelako gauzak egon behar dira. Zela aspergarria litzateke. Hori da, noski. Gogoratzen duzu goazenen parte izango zinela esateko deitu zizuten momentua? Bai, esan, nire kasuan deixente aldi saiatu naiz goazenen parte hartzen, eta deitu ziatenean ilusio handiz hartu nun, ze duela urte batzuk ikusi nun asko gozatzen nula lan hontan, eta ja bigarren aukera hau eman ziatenean goazenen parte hartzeko netzako plazera handi bat izan zen, bai. Zure bizitan aldaketa handi bat izan da goazenen parte hartzea? Bueno, goazenen parte hartzea baino, bereziki lan mundu honetan parte hartzea. Ia da goazenek badaukela beste plus bat ez, azkenen Euskal Herrin fenomeno bat bilakatu da, eta hori da lanaz aparte ikusten duzun beste plus bat. Eta horrek ere betetzen zaitu pertsona bezala, eta ia da asko eman diala zentzu hortan goazenek. Eta, Xabier, zuk debuta izango duzu? Bai, hori da. Goazenen? Kastinera apuntatu zara, edo nola sartu zara goazenen? Bai, reprak esan zidan kastina egiteko eta topera egin nuen. Eta bigarren aldia da, egiten nola kastina. Eta, hori, asko disfrutatu nuen kastina egiten, txean. Eta gero itziarrekinan pausokan, eta oso gustora. Zure kasuan zure pertsonaia Aner da? Nolakoa da Aner? Zer gertatuko zaio Anerri? Gaiztoa da? Ez. Beti behar da. Bai, egia, Kriston bestela ez dago. arkua dauka pertsonaiak eta kriston bidaia hartuko du. Baina ez oso lotxagabea da, Aner. Bueno, hoiek ere behar dira. Bai. Kriston lotxagabea baina. Oso jatorra, berarekin kriston parra botako duzue. Eta, bueno, tramasko edo dena pasatuko zaio bereziki pertsona batekin. Bueno, ondo, ezagutuko du Aner? Bengoa. Ea nolakoa den Aner, ea zertan den. Aner. Opa, Kaixo, ni Aner naiz. ni Gontzal. Lehenengo aldia? Ez, bigarrena. Veteranoa. Haupa, ni matxin naiz. Lehenengo aldia, baina oso ondo hitz egin dirate basak abiz. Bai, izugarria da. Ikusi zaizu, lehenengo aldia izateko oso suelto sartu zarela, ez da? Horrelakoa da. Hasita bukatu da horrelakoa? Ala, zaplasteko batzuk jasotzen ditu bidean. Ikusi barko da. Zuk ere bai tximeletak? Bueno, apur bat baita ere. Ez izango.
Nik uste ez. Anerreta saioa aurten takit. Ez. Aurten ez batez. Aurten ez. Hori urrengo denboraldirako utziko zuten. Izan zitekeen ez, guazen gauza asko paratu. Horregatik izan zitekeen. Auskalo. Bueno, 10 urte bete ditu goazenek, 10 urte hauetan 11 abentura bizi izan ditu, eta hori guztia biltzen duen dokumental bat ere bada. Ikusi duzue dokumentala? Bai, elkarri ikusi dugu gaina. Bai, elkarrekin ikusi gendun, gatu ginen gure lagun baten, lankide baten etxen, eta antxe ikusi genuen danok. Goazeneko kapitulo asko ikusten duten bezala, pizza batekin, guke alaxi ikusi gendun dokumentala. Ze ongi! Eta nolakoa da dokumentala, zer ikusten da dokumentalea? Oso unkigarria da nik uste. Ze, ikusten da 10 urteko lana. Bai. Eta, hausnarketa asko daude, interesgarriak, benetan aktoreok nola bizitzen dugun goazenen fenomeno hau, eta lan hau, eta hausnarketa oso politia daudela iruditzen zait aktore asko engaldik. Bai, zeuk aipatu duzu, fenomeno hitza ez da aipatu duzue, eta orain dokumentaleko irudiak ikusten ari garela, egia da, ikusten da nabarmen fenomenoa dela, zenbat neska mutiko ez aurrean, guraso familia zuei begira. Konturatzen zarete, Xabier, hau zer den, zenbat jende hauen hor... Ni horrendikan uste duten, enaizela konstientez, horrendikan, karo, enaiz atera pantalla aurrean, baina guazten diot. Baina, bai, gutxinaka bai banoala barneratzen dena, ze hau kriston lokura bat dela. Bai. Ez da konstiente gaina, bereziki nabarmena da hizkuntza aldetik, ez? Euskara egiten den proiektu batek, zenolako eragina dauken aurrengan, eta zenbat ikusle, azkenen ikuslea behartzen dezukako etxen artean, ez? Euskaraz kontsumitzera eta euskaraz barneratzea eduki horiek, ez? Eta hori, guazen bezalako proiektu batek hori lortzea Euskal Herri mailan, uste, nabarmentzeko zerbait dela, eta ez gehala konturatzen. Mikele, esan du, ez da, Xabierrek oraindik ez dela pantailan atera, orduan oraindik ez dela guztiz kontziente. Esan jozu, nola aldatuko zaio bizitza? Bueno, urte bat izbigostea. Konturatuko gara. Ikusiko ez du, kalea jutezeanen, aurpila tegatzen zaituztela, begirada asko nabaritzituztu. Bueno, pixka bat aldatzen zaizu, bizimo da. Konturatuko zea. Bueno, oin jera, asita zaudeia konturatzen. Eta ja, anerrituko zaituzte, ja, eta ikusten Xabi deituko. Ja, bukatu da hori. Bai, Xabi desagertuta, ja. Ja, desagertu da. Zuk zer moduz dara mazu hori, Mikele? Nola eraman duzu hori orain arte? Bueno, ondo, egia da nik asko eskertzen dut aurren goxotasun hori eta berotasun hori. Baitare onartu beharra dauket, lan honetatik ez dela gehien nabarmendu nahiko nukena. Nik azkenen asko gozatzen dut lan honetan, eta egia da, guaztenen dauken aurren fanatismo hori dela plus bat bezala hartzen dutela, ez? Orduan, baina alatare, kontzertutan eta askotan ere ikusten dezu behien berotasuna, berein goxotasuna, eta horrek ere asko betet zaitu. Eta horrek ez da ukaezina esatea indarra emateizula, eta goxotasun hori asko eskertzen da. Bueno, gogoratuko dugu Javi Elortegik zuzendutako dokumentala dela, primeran plataforman ikusgai daukazuela, beraz, nahi duzuenean, noiz nahi eta non nahi ikus dezakezuela.